udalaren partetik nahi genuen, helburu bezala, elkar bizitza lantzea. Oso garrantzitsua da elkar bizitza eta pertsonen arteko harremanak ondo kudeatzea. Azken finean, beti gatazkak sortzen dira eta horiek kudeatu eta horiek gailendu ahal izateko, garrantzitsua da gure gaztetxoek egoera horiek lantzea eta euren artean horretaz hausnartzea eta hitz egitea. Gustatu zitzaigun proiektua, haiek elkarrekin lortu behar zutelako antzerki bat hori muntatzea eta lan egitea, haien artean iritzi ezberdinak izan da adostasun batera heltzeko. Antzerkikuntzaren bidez tratatu dugu aldatzea, eta hobetzea haien arteko harremanak eta errespetatzea haien artean, haien iritziak. Txatarrera! Karameloia nire gainean jau... Importantea iruditu zitzaigun euskaraz egitea, lantzea, zaila zonalde erdalduna dalako. Hemendik aurrera lagunik onenak izango gara. Meak be, posik ikusi dugu, haien ordu libreetan eta bebai ikusi ditugulako lanean, proiektuaren inguruan, lehen esan bezala, entsaioak egiten, edo dekoratuak eta abar prestatzen, ezta? Lagunekin geratzen dela, igande baten praktikatzeko, hasten dira antzerkiarekin euskeraz eta gero jarraitzen dute euskerarekin. Hori asko gustatu zait niri. Ikasi duguna izan da taldean harremanak hobetzen eta jendeari ondo tratatzen. Bizitzarako ikasi duguna ondo tratatzea eta norbait txarto sentitzen bada lagundu gehiago. Eta azkenik, bi antzerki oso eder eta polit eraiki ditugu. Alde batetik, herri politago bat, eta beste alde batetik, harreman politagoak gure artean. Eta hori izan da, aurtengo ipuina. Espero dut gustokoa izatea. Antzerkiaren bitartez lortzen da komunikazio hori, lortzen da hizkuntzaren lantze hori, eta gazteok eginako lanean, haiek proposatutako gaietan, oinarritu da egindako antzerki lana. Eta beraz, horrelako proiektua jarraitzeko gogo handiekin.